Mikel Gaztañaga, Laboral Kutxako zuzendaria, aurten hartu duzu berriz ere talde honen ardura, eta helburu argia da berriz ere talde honi distira ematea, dagoeneko postu eta garaipen politak lortu ditu azkeneko urteetan, baina aurten taldea handituta, taldea berrituta, beste helburu handiak dituzu aurtengo denboraldirako, ez? Bai, hala da, azkenen temporada hasiera berria, eta jende nik uste plantilla ona daukagula. Indartxu gustatzen zaigu hastea beti temporada, eta espero dugu lehenengo hilabetetan hor egotea ez, gorenen. Iaz, bi txirrindulari profesionaletara pasatzea lortu zenuten, Berasategi eta Azparren, eta beste bi estagier moduan ibili ziren, Mintegi eta Ailetz Laza, helburua bide horretatik jarraitza izango da. Bai, azkenen gure lana aldeun hobetona formatzea txirrindulariak, eta ondo eginda darenen oportunidade hori ematea ez. Lehen gurten biri tokotzu zitzaien, eta guk lana oso zaie jarriko jogoiko aldien gehiena pasatzeko. Taldea berrituta eta taldea handituta dator, egutegiare zabaldu dezue, zergatik eta zertarako egin dezue pauso hori? Azkenen jende askok deitzen doatea txirrindularia Laboral Kutxan izateko, eta ikusita azkenen kalendarioa handitu bar genuen jenduk konpuruare handitu egin dugu, eta horre ikusikoa kalidade gehiago egongoala korredoretan, eta guretzako formakuntza lanako garrantzitsua. Iker Mintegi Laboral Kutxa taldeko txirrindularia denboraldia hasten ari gara, aste hauetan Nesor Basken, eta dagoeneko badakigu gutxo beraz, txirrindulari begiratu behar ditugun, dagoeneko aurrean ibiltzen hasi zehalako eta aurreko urteetan egindakoarekin argi dago aurten jarraitu beharreko txirrindulari izango zehala. Zer espero duzu aurtengo denboraldian? Bereziki urte regular bat egitea ez, urte osoan zehar ahalik eta nire mailarik altuena ematea, eta berezik ere zorte txarra alde batera uztea, pasan urtean bezala ez duela asko lagundu, eta gero urte osoan zehar erregulartasun hori bilatzea, eta lasterketa ahalik eta gehienetan aurrean disputatzen egotea. Sortea dagoeneko alde duzu, Sorbasken dagoeneko bi lasterketa egin dituzu, urrengo pasan urtea baino beto, alere helburua imaginatzen dut izango da urteko lasterketa garrantzitsuenetan, Espainiako kopak, bueltak eta bar, aurrean ibiltzea, eta lehian egotea eta garaipenak lortzea, ez? Hori da, ez, azkenean urtea oso luzea da, eta esor garrantzitsua da, eta ondo hasi nahi genuen, beriziki pasen urtean baino hobeto ahalik lurrera jun gabe, baina urtea oso luzea da, lasterketa oso garrantzitsuak etorriko dira segituan, eta helburua hori izango da, ez, ahalik eta lasterketa gehienetan, ahalik eta maila altuena erakustea, eta hori bereziki agian etxekoak, Iztondo, Balentziaga, Santikutz, Bidasoa, eta horietan lehian egon alizatea. Taldea berrituta dago eta zuzea referentzia. Taldea iasan berritasun askorekin daukagu, oso talde nire ustez indartsua eta kompletoa daukagu, eta txirrindulari asko egongo gara aurrean lehian egoteko eta guztion artean urte polit bat egin alizateko. Unai Zubeldia, bigarren urteko txirrindularia Laboral Kutxa taldean, iazko denboraldia ondo juntzan, hemen urteko izan da moldaketa azkarra eta honen izan zenun, protagonisten zinen baita ere Italiako lasterketan, baita ere Giroan, eta aurten dagoeneko erakutsi diguzu, azken bada ere oso aurrean ibili zehala, oso punta-puntako txirrindularekin batera ibili zehala, eta denboraldia ondo hasi dezula. Lehen urtean sortu asko ginun, ekipoak aukera emantziten atzerrikoen lasterketak korritzeko, ez? Eta, azkenen handik iragaspen asko etorri ginen, eta urten, gogoa daukat, iragaspen horiek eta esperientzia hori, alba da, hemengo errepidetan reflejatzeko. Hasi dugu, eta ikusi forma oso honean iritsi zela denboraldia segara. Negua nahiko ondo joan da, eukitut arazo batzuk eta dala, baina generalen ondo junda eta nik uste forma puntu honekin esaizera. Helburuak zeintzuk dira, Euskal Herriko lasterketak puntakoak izango ditugu, Espainiako kopak, Bidasoa, Nafarroa, baina baita ere taldeak aurten ere apustu handiagoa egin du kanpoan korritzeko. Azkenen, taldekideek eta nik ilusio asko zartzitu kanpoko lasterketa horiek, saiatuko gea, hemen saiatuko gea disputatzen eta kanpoko lasterketetan erakusten ez, gude maila pixkatu daukagula eta aurren ibileak gehan. Sortean. Ni esker.